Bueno, ez dakizuek nola zabiltzaten Euskal Herritik, baina hemen Madrilen Cristian Kristomeru eten hasi da. Esan nahi dut ja, hemen txedakaula nire urteko utaroik favorituena eta onena. Udara. Esan duzu, Eleni, baina esatik gustatzen dizu hainbeste udara. Ondartzagatik, oporrengatik, egualdionagatik. Ez, eta ez. Nei uda gustatzen zait, tomatiagatik. Igual tomatia nire jaki gustukoena, ia egunero jatite entxalada, osaldi zuen nire pixukia egaldeu, gaur entxalada bazkalduet, esan dit, baina etzen natxo entxalada faldu, bai. Ta ze, udara tomatian sasoia da, oza, udaran benetako tomatia dako tomatia goxu bat, eta nire amak beti zitu askisuko tomatiak, eta entxaladak sortzion aldiz obio daude, eta bizitza politagoa da, tomate goxua da honean. Eta zengo zuen, baina Helene, ni jangelan tomatia jatet, eta ni udaranien hau jangelan. Bale, baina ez da gauza bea. Ez da bakarrik zapore kontua, baita da sostengarritasun kontua, ez da gauza bea erostia hemen aldameneko baserri bateko tomatiak, edo zure herriko merkatuko bezerreta baten tomatiak, nire amakiteun bezala, jangelan dauden tomatiak, erosi dituela ez dakizen bat tomati, ez dakin nungo negutegi erraldoi baten indianak, ulertzen? Dun beste puntu batu darantzat. Tomate goxuak, sasoikuak, eta sostengarriak. Zain tomate salia baldin mazeatek, seguru ena izela bakarra, jarri iruzkinetan tomatetxo bat.